Juliako lore baratzeko naturak familiarteko ingurune bat osatzen du, bere hosto, lore eta animalitxoekin. Guztien arteko dinamika honetan ikusten denak, sukaldeko lan isilak bezain besteko garrantzia dauka. Itxaso Martin Zapirainen punto bobo eleberrian gertatzen den modura. Itxaso, izenburu ederra, liburuak? Bai, eta etzen hasieran zeukana, hasieran beste izenburu bat pentsatu nuen, eta, bueno, Uxue editorearekin hitz egiten, planteatu, esan nion, izenburua zin izango da, eta esan nion, punto bobo, eta esan zian, bai, hori da. Eta, bueno, hola gelditu zen, zalantza ere egin genuen, ze azkenean, punto bobo da puntu mota bat, Bai. Eta... Errezena ustez? Bai, hori da. Asterakoan erakusten dizuten lehena, eta normalean aurren jertxeak eta horrela puntu gogorekin dira, ez? Eta orduan saiatu ginen, ea euskeraz batez zegoen hitzik puntu mota hori deitzeko, ez? Puntu mota horren izenik baute zegoen. Eta, ez genuen aurkitu, inguru euskaldunenetan ere puntu gogo esaten zaio, eta lortu nuen esan zidaten lesaka bera inguru hartan, garai batean puntu paxa esaten ote zitzaion, baina bobo hitza behar genuen, eta orduan azkenean puntu gogo. Azala, ederra be bai, Itxaso. Bai. Zamarrazki politxe, eta liburuarekin eta edukiarekin oso ondo datorkiona, esan duguna, izena Azala. Bai, Azala egin dute Iban Landak eta Asier Beltzak, eta, zalantza asko izan genituen, hasiera batean igual argazki bat, ez, azkenean, novela irakurrita egia da irudi asko egiten dituzula, eta orduan, baina, hori, pareta bat behar genuen, ezetasunarekin, eta azkenean, igual ilustrazio bat, eta egin zuten marabila bat egia esan. Bigarren liburua, zuretzat? Bai. Denporara dator. Bai, 12 urte eta gero. Denporatxu bet? Nik ez eta 12 urte eta tesi bat tartean, ze horrek nik uste burmuina ere lehortu egin zidala, eta orduan, idazten hasten nintzen bakoitzean, saiatzen nintzen, baina ez dakit blokeatu bezala egiten nintzen, ez? Eta orduan, 12 urte pasa behar izan dira, bigarrena idazteko, eta bai, hala izan da, bai. Kazetariak gara, aspalditik ezagutzen gara, eta gero esan duzuna tesia, antropologiako ikasketekin tesian murgilduta, bestelako bide batzuk hartu da bai, Itxaso momentu baten, orain barriro eiteben lanien, baina, holako ideien laborategi edo, zer moduzko izan da, azken urtietako bidaia hau? Ona, eta nik uste dut gainera, idazten jarraitzeko ere beharrezkoa. Ze, zuk ongi dakizun bezala, antropologia ikasteak aldatzen dizu mundua ikusteko modua. Eta nik uste dut hori oso beharrezkoa izan dudala, adibidez, punto bobo idazteko. Ze saiakera handia egon da, pertsonaia guztiekin, edo pertsonaia guztiei argi ilun batzuk emateko, eta batez ere ez izateko oso zuri eta oso beltz. Eta orduan nik uste puntu hori antropologiak eman didala. Hitz egingo dugu, horri buruz, esan dugu, gris asko egongo dira, esaten direnak, ez direnak esaten, gauz asko topatuko ditugu liburuan, eta momentu baten, batuko zaigu baten bat bai, elkarrizketan, ze lagun, gonbidatu duzu? Irati Iturritza Errea etorriko da, bera itzultzailea da, irakaslea eta itzultzailea, eta lehenengo novela, ni bera, itzuli du, eta hilabete batzu barru kaleratuko da, 2 veces bera bezala. Eta, punto bere ondo ezagutzen du, eta orduan, egia esan ilusioa egiten zidan bera etortzeak, eta uste dut berako ondo ezagutzen duela, nire lana. Amak beso eskuz egiten zituen mugimendu erritmikoak jarraitzen zituen txikiak, txundituta, hipnotizatuta. Gora behera eta orratzei buelta, gora behera
eta horratzei buelta. Itxaso esan dugu izenburu ezberdinak buruan, bestak beste nola laburtzen da edo ze izen jartzen zaio honelako novela bati bestela? Ba, ezakit, egia esan niri izenburuarena oso zaila egiten zait. Eta, bueno, bai iruditzen zaidala azkenean lau emakume dira protagonistak, eta dira familia berekoak, baina belaunaldi ezberdinetakoak, eta gehienek puntua egiten dute. Eta puntua da euren bizibidea eta salbazioa, ez? Eta orduan, Uxuek adibidez, Uxu Errazkinek segituan ikusi zuen hori zela izenburua. Ze aukera izan zenituen bestela? Baneukan aizparekin zehoze, azkenean badirelako hor, Malen eta Ixi, bi aizpa oso ezberdinak, baina, bada pixka bat hori esan dezagun, edo izan zen liburuaren abia puntua, ez? Baina, hori pixkate hola flojo ikusi genuen, hortik ziren batez ere, gehiago senidetasunetik eta horrela. Aizpak, ama alabak, familiarteko harreman horiek, esango dugu, fokua emakumetan jarrita, nondik hasi historia hau kontatzen, buruen zer aukizu, zer kontan nahi zenuen? Egia da, historia honen abia puntua kontatuko banu, spoilerra egingo nukela. Baina egia da, hortik abiatu zela. Eta horri buruz hitz egin nahi nuen, eta eraiki nuen horren gaineko istorio bat. Hori deskubrituko da bukaera aldera, eta beraz, ez dugu spoilerrik egingo, baina gero atera ziren jakina beste hainbat gai, ez? Baina batez ere, familiarteko dinamikak, tabuak, osasun mentala baita ere, eta batez ere hori guztia gertatzen dela gizarte matxista eta heteropatriarkal batean, ez? Eta orduan bizi dituzten, emakume hauek bizi dituzten egoera gordinak eta gogorrak kontatzen ditu. Hala ere, era gozo baten kontatuta, esango dugu, esaten gabiltzerako oso gai potoloi buruz ari gara, baina ipuin luze baten antzeko edau dana. Bai, egia esan, nik uste dut momentu askotan gordintasun hori jasateko modu bakarra goxotasun edo xamurtasun hori da, ez? Eta orduan liburuan ere hori pixka bat mahai gainean jartzen saiatu naiz. Egia da batzutan goxotasun horrek ere eraman gaitzakela itogarria den egoera klaustrofobiko batetara, adibidez amak Ixirekin daukan harreman hortan, ez? Ixi izango litzateke liburu honen punto boboa, ez? Eta orduan ez du hitz egiten, txiki-txikitatik esaten diote gauza guztiak atzerapenarekin egingo dituela, esaten diote amari, ez? Eta orduan amak gizartetik, gizarte matxista hortatik bestearren, matxista eta kapazitista hortatik bestearren egiten du etxean itxi. Eta azkenean sortzen du horlako giro klaustrofobiko bat, ez? Kontatzeko era, eta egitura behipatu behar da, gaur egungo elkarrizketa batzuk egongo diet artekatuta, ama-alaben arteko elkarrizketa batzuk danok oso identifikatuta sentitzen gara, na? Ama-danatiz berdinek edo zer? Eta alabak ere bai, ez? Eta alabak ere bai. Ama-alaben arteko elkarrizketa hori, eta elkarrizketa horietatik, abiatutako kontakizuna, testu ingurua jartzeko baliogarria izango zaiguna, eta ze gertatzen ari den ulertzeko baliogarria izango zaiguna, eta esan dakoa, bi ama oso ezberdin bebai, baina euren alabak, kasu honetan, babestiarren edo zer egingo dutenak. Bai, eta hori adibidez egitura aldetik hasiera batean, bai adierazten nahi nuela, oso argi neukan elkarrizketa izango zela narratzailerik gabe. Azkenean nik uste horrek ematen diola intensidade handiagoa elkarrizketari, eta errazago ikusten da, badaudela hor hutsune batzuk, ez? Eta badaudela gauza batzuk bien artean, konpondu gabe daudenak edo aipatzen ez direnak, ez? Eta era berean, gero iraganeko historioari beharrezkoa zen, ze pentsatzen nuen, elkarrizketa hau izan diteke ordu beteko elkarrizketa bat, gutxi gora bera. Eta era berean,
orain arte azalduen ez diren gaiak zergatik azalduko dira orain, ez? Oso behartua iruditzen zitzaidan. Orduan, nik usteet irakurleak dakiela beraiek baino lehen benetan ze gertatzen ari den, ez? Eta hori iraganeko historia horien bitartez kontatu nuen. Eta gainera, estiloa ere oso ezberdina da, bai batarena edo bestearena, ez? Iraganeko historioetan apenas dago elkarrizketarik, eta bueno, kontatzen da, narratzaile batek kontatzen du, ez? Orduan, bueno, bai. Aholkatu nahi dizuet novela tradizional bat, Los Buddenbrook, Buddenbrook-tarrak, ez dago itzulita euskerara. Idatzita dago, 1901 eta bere autorea, bere egilea da Thomas Mann, idazle alemaniarra. Narratzen du, Lübeckeko merkatal famili baten bizitza 19. mendearen erdialdean. Gutxi gorabehera, 4 belaunaldien bitartean. 1830-tik 1830-era. Eta deskribatzen du familia honen beherapena. Oso kontestu historiko oso landuta dago, ederki landuta, Lübeck garai hartatan hiri estatu bazan, eta handik gutxira sartuko da Alemaniar imperioan. Eta nolabait ere erreflejatzen du Hansatik zetorren Lübeck hiri zahar honen gainbehera. Deskribapen horretan oso pertsonai aberatsak agertzen dira, eta era tradizionalean narratuta dago. Hau da, ohean irakurtzen den hoietako modukoa da. Errezaue da, isili geratzea? Itxaso, errezaue da, dinot, gatazka baten aurrien edo aurregitea, azkenean sekulako alegina da, eta gainera familietan gertatzen da, ez da? Bueno, gatazkaren bat edo zalantzaren bat edo sekreturen bat badau, pasa eta aurrera egin. Bai, nik uste taburik handienak familietan gertatzen direla, ez? Egia da baita ere familiak direla gizartearen isla, beraz, normalean familia batean tabu dena gizarte batean, makro, beste dimensio batean gertatzen dela baita ere, baina kontua da, ia baote dakigun, batzutan isiltzen dugu ez dugulako kontatu nahi, eta beste batzutan isiltzen dugu ez dakigulako kontatzen. Ez dizkigutelako tresnak eman, edo hitzak eman horri buruz hitz egiteko, ez? Zer erresa den, bai, hitz egiten erakusten digute, baina hitz egin behar ez den horri buruz, ez daukagu tresnarik, ez? Hori aipatzeko ere. Orduan, erakusten digute bakarrik, erakutsi nahi digutena, ez? Badau sozialetik. Eta asko, zer esango duten, eta horrek dakarren isolamendua momentu baten, ama horrena esango dugu, eta bere alabena, baina, badau gizartetik, baina ere, oso sotila da dana, itxaso geuk jarri beharko diogu, geure begiekin eta geure buruarekin, geure pentsamentuekin testu ingurua guztiari. Bai, niri hori gustatzen zait, irakurleak osatzea bere esperientziarekin, kontatu ez dezuna, ez? Eta berak sortu dezala, historia. Badago gauza bat, froga bat egin nahi izan nuena, eta egia da, adibidez, gero gonbidatuko dudan Irati Iturritza itzultzaileak irakurri zuenean, aipatu zidana, uste bakarra izan dela, komentario hori egin didana, baina nik hasiera batean, eta euskerak horretarako aukera ematen du, isi ez nuen, aurra deitzen nion denbora guztian, eta zuk ez dakizu mutiko bezala edo neska bezala gizarteratzen den, ez? Ni erori naiz, Bai, erori zara. Eta froga hori egin nahi nuen, ez? Irakurleak ze puntutaraino emandako ezaugarri batzuekin zer sortzen duen, ze identifikatzen duen hortik, ez? Eta hori oso esperimentu interesgarria iruditzen zitzaidan, ze askotan irakurle bezala, niri gustatzen zait momentu batera iristea esatea, ez da nik imaginatzen nuela, eta zergatik imaginatu dut hau horrela, ez? Ze datu eman dizkit nik hau horrela imaginatzeko, ez? Pertsonaiak
lau pertsonaia euren inguruen eratu guztia, noiztik dakizu, itxaso ze forma hartuko duen novelak edo idatziala doa guztia argitzen, zelako izan da idazketa prozesua? Ez, neukan argi gaia eta banekien zein izango zen isi eta bere ama. Besteak jundira eraikitzen, baina egia da, nik normalean behar izaten dudala eskema argi bat, gero personaiek hartzen dute beraien izaera eta egia esan iristen da momentu bat zuk zure buruan zenokana isik hau egingo du. Eta konturatzen zera, eraikidezun personaiak ezin duela hori egin. Osea, personaiak berak esate dizu ez, ni hemendik ez. Baina normalean bai daukadala eskema bat osatuta eta kapituloak zehaztuta eta kapitulo bakoitzean zer kontatuko dudan, hori bai. Ama da. Ama da, bai, maiuskulaz. Ama, maiuskulaz. Isi, malen, aizpa, eta gero, agertuko dabe bai, beste ama bat, eta Joane beste alaba bat, bai? Eta esan duguna, euren inguruen, eta datozenak, azkenien, ari ez da eteten. Bai, hori da. Bai, eta gainera euren artean oso ezberdinak dira, ez? Neri hori ere gustatzen zitzaidan, eraikitzea personaia batzuk, giro oso antzekoan jaio eta hazi eta ezi direnak, eta oso era ezberdinean erreakzionatzen dutenak, ez? Bi aizpak, malen eta isi oso ezberdinak dira. Eta nik uste iristen zerala, bai bat ulertzea eta bestea ulertzea baita ere, ez? Ze azkenean, personaiak ez izatea zuriak edo beltzak, ez? Azkenean denok era koloretakoak, eta arduan, hori ere, nahi nuen, ez? Ze, bai izan zela momentu batean konturatu nintzen, oso zentratuta nengoela isirengan, ez? Ze azkenean hori zen hasierako personaia. Eta uxuek esaten zidan bestei ere eman bar niela presentzia hori, baina era berean zalantza zen, presentzia asko eman da, azkenean nik uste denek daukatela, nahiko orekatua dagoela, eta denek daukatela bere garrantzia kontakizunean. Isilik dagoen isi? Bai. Bi hitz esaten ditu, novela guztian, eta bata da ama, eta bestea da Joane. Besterik ez du esaten. Aukeratuko dut Peio Lizarralderen Sargori oso udagiroko liburua da, eta beraz, neguan normalean nahi izaten dugu ez dugun hori, beraz, Sargori aukeratuko nuke. Eta udararako elur guztia, bere beste novela bat. Carverren edozein, uste dut udaro irakurtzen dudala Carverren ipuin libururen bat, eta batez ere inspirazioa falta zaidanean inoiz huts egiten ez didan autorea, adibidez katedrala edo beste edozein. Aipatuko dut, oraintxe bertan irakurtzen ari naizen bat, sorpresa polita izan delako, Itziar Otegiren ezer ez dago utzi nuen lekuan, ipuin liburua da. Oso ipuin diferenteak dira, estilo aldetik eta alako, ez dira denak antzekoak, nahiko diferenteak dira, baina denok daukate oso idazkera fin bat, bera itzultzailea da, helduentzako idatzi duen lehen liburua da, baina iruditu zait oso fina, oso hizkera oso aberatsa, eta oso ipuin ederrak direla, bereziki gure ahuleziei buruzkoak, ez. Horma lodiak, zutoin sendoak, harrizko baserri zabal bat, leiho estuekikoa, atalarria, 1628 zelai, lauak, eta ibaia, gehien oroitzen dudana ibaia da, ibaiaren xuxurla atergabea. Irati, nolako irakurketa egin duzu? Puntu bobo esan dugu, abiatuta titulutik bertatik, apistasko ematen dizkigu zer topatuko dugun, eta uste zera oso soil baten idatzita dagoen novela bat, baina gauza askori buruzko gogoeta egiteko tartea ematen diguna. Bai, niri liburua gustatzen zait pila bat, nengoen hartu poz handiz eta ilusio handiz eta gogo handiz, eta bai, justo nentorren nibera berriro irakurtzetik, eta
Eta bai, kostatu zait pila bat, eta ikusten dituen aman komunean, hainbat alderdi, baina aldi berean oso liburu desberdina zela, ezakita ahotsak ere asko interesatu zaizkit, eta bai, uste dut, ez dela dirudien bezain soia agian titulutik adibidez, ez? Uste dut oso ondo landutako soiltasuna dela, eta pixkat horretan engainatzen gaituela ere. Eta bilatutako itsaso eta lan handia eman duena. Bai, ze azkenean hortan berriro ere aipatu behar dut Uxue, asko lagundu zidan. Lehenengo bertsioa entregatu nionean, berak horrikusi zuen, bazegoela istorio bat, eta baina, asko landu genuen gero kontatzeko modua, ez? Eta nik uste asko lagundu zidala, berak asko laburrarazi zidalako dena, ez? Eta eraman genuen minimora. Eta, niri hori asko gustatu zait, batez ere, personaiekin bat egiten duelako, ez direlako hitz askoko personaiak, orduan, gero narratzailea ibiltzea denari, ez dakizen bat hitz jartzen, ez zitzaidan iruditzen, ez? Orduan, niri gustatzen zait normalean historiak eta kontatzeko moduak bat egitea. Uste dut horrek sartzen duela irakurlea are gehiago, bai personaietan eta baita historian bertan ere, ez? Eta orduan, kasu honetan ere, oso momentu gogorrak adibidez kontatzen direnean, eske daude minimora eraman da hitzak, ez? Minimora efektua sortzeko, hau da, gogortasuna adierazteko, baina imaginazioari ere lan egiten uzteko. Horrek daukan abantailarekin eta desabantailarekin, eh? Claro, hori da. Eskatzen dizulako, zer kontatu dit? Bortxaketa bat egon da? Zer kontatu dit? Hori da, eta orduen, alegin hori edo behintzet kontakizun, sotil horretan esaten gabiltzena eta ipuin horretan gauza gertatzen direlako. Bai, hori da. Nik uste gainera, saiatzerako analiketa gehien laburtzen, egon behar diren hitzak direla benetan indarra dutenak, ez? Eta, adibidez, momentu askotan nik konturatzen nintzen, esaten zidan Uxuek, ez? Eske, hau ez dezu berriro esan behar, nahikoa da baina esatearekin, bai, argi gelditu da, ze beti joera bazen, ez? Gauzak argi usteko, berriro ere, ez? Azpimarratzea edo berriro ere kontatzea, ez? Eta asko ikasi dut hortik. Zientziaren izarrak liburua aukeratu dut, dauka azpititulua Emakumeak itzaletik argira, eta dena esaten du, ezta? Dira emakumezko zientzialarien biografia laburrak, 3 orri edo horrela hartzen dituzte, ilustrazioekin lagunduta, eta proposa, nik uste dut, edozein adinetarako, nerabei adibidez asko gustatzen zaie, eta, ezagutzen ez ditugun horiek ezagutzeko aproposa. Nik ez dakit feminista den, baina Frankenstein Mary Shelleyrena ikuspegi horretatik ere irakurri daiteke. Egia esan alderdi askotatik irakurri daiteke eta zientziaren mugak nun dauden eta nor daukan ardura zientziaren aurrerapenen aurrean ere gogoeta hori ere badauka eta oso liburu gomendagarria alderdi askotatik gaur egunerako ere balio digulako. Baino gehiago ekarri ditut, poesia zalentzako irautera adibidez, Castillo Suárezena, honen ondotik Alaskarekin batera, uste dut, pixkat, biak jarraian edo irakurri daitezkela, eta iruditzen zait, zoragarria eta benetan hori, gomendatu dut askotan, bai. Bihotz handiegiare bai, ipuiak dira, baina ez dira labur-laburrak ere, orduan pixka pertsonaietan sakontzeko aukera ematen du, eta ez da gustora irakurtzen den horietakoa, badaukalako, ez dakit, azpian gauza ezain gozoak eta, baina ederra eta oso osona. Eta beste bat oso desberdina, Zuloa, Xabier Gantzarainena, arteari buruzkoa da, eta nik uste dut balio dula beldurrak kentzeko arteari, eta ulertzeko benetan, hemen egindako artelanei buruzkoa da, zer esan nahi duten, ze testu inguritan egin ziren, eta oso liburu didaktikoa, eta gomentatzeko modukoa bai. Honetan ere bakarra ezin aukeratu eta bi ekarri ditut. Beltzuria, Ixia Arrotazena, oso liburu desberdina, ahotsari buruz idazten du,
Alegia, idatziz topatzen dugu, hori, soinuzko zerbait. Eta liburu polita gainera, estetikoki ere, orduan, harribitxia iruditzen zait, eta klasiko bat, Maus, harribitxia da euskeraz badaukagulako orain, bikainki itzulita, eta zoragarria da gaina Julenek egin duen lana aditzetan, eta testu guztia ze natural irakurtzen den, eta aldi berian ze ondo ekarria da, eta hoxe, izango zen da. Uste dut irakurtzen dudala, batetik plazer badalako zuretzako denbora hori hartzea, baina batez ere nire burua hobeto ulertzeko eta ulertzeko hobeto errealitatea edo inguruare bai, eta pertsonak ulertzeko. Eta gero, puntu batzuk, esan duguna, fantasia horretan, puntu batzuk, García Márquezen pertsonaiek negarra egiten dutenean gero gatza bat duten hau, eta sustrai egingo da baten bat bebai, enborrak aterako zaizkio, eta negarrak behiritsiko die, errekara arte bebai, horrelako puntu batzuk, itxasoia ateratzen gaituztenak bebai errealitaterik, baina baliogarriak direnak, ez da? Bai, nik uste dut, errealismo magiko puntu hori ere ematea bazala modu bat, gordintasun eta gogortasun hori arintzeko, ez? Eta kasi badago, puntu, igual gehiegi esatea da, baina badago puntu poetiko bat ere bai horrez. Gauza asko ezin direlako bestera batera deskribatu, eta gero, nik uste Ixiren unibersotik ere gertuago dagoen errealidade badelako, ez? Bai, eta nik esango nuke gainera oso lotuta dagoela estilo horrekin aldi berean, ez? Badaude hitzak oso neurtuta, oso soiak zentzu horretan, ez? Baina oso pentsatuak, eta nik neukan sentsazio irakurtzen eta berri irakurtzean izan zen, oso ongi gidatzen zenuela irakurlea, ez? Oso ongi esaten zeniola nondik joan aldi berean espazio txiki bat utziz, ez? Interpretaziorako, eta ni oso seguru sentitzen nintzen narratzailearen edo ahots horretan, edo inkluso narratzailearen ahotsa ez zegoen horietan ere. Eta horrek egiten du, nik uste dut, sinesgarritasunaren oso alde. Eta iruditzen zait oso zaila dela horrelako novela batean realismo magikoa sartzea eta ongi egitea. Eta uste dut, daude gauza asko ez dakizkigunak, ez? Liburuan, historioan, pertsonaietan. Baina aldi berean badago segurtasun puntu hori baimentzen duena, sinesgarritasun hori eta baimentzen duena realismo magiko hori. Eta uste dut, hori erabaki literario asko oso azkarrak izan direla, eta horregatik diot, engainatu gaituzula pixka bat, ez? Badirudiela, bazaudela, simplean zerbait kontatzen, eta baina uste dut asko gehiago dagoela atzetik, eta oso ongi gidatu gaituzula. Historiaren protagonista Larraitz da, 16 urteko nerabe bat. Eta hura ikastolaz eta bere lagunez kokoteraino dago, ezin du gehiago. Eta bertan egun batean ikastolan Martin ezagutzen du, eta Martin da bere gustoko laguna. Eta berarekin hainbat esperientzia bizitzen ditu. Eta esperientzia horietan adibidez ekintza bat egite dute, eta basora joaten dire, eta bertan Guardia Zibilak egindako hilketa bat ikusten dute. Eta Larraitzik hainbat buelta ematen dizkio horri. Eta ezin du gehiago, eta Martinek hori ahaztu nahi du eta guztiz uzten du Larraitzekin. Ezin du gehiago. Zer gertatuko da Larraitz eta Martinen arteko erlazioarekin? Larraitzek norbaiti kontatuko dio istorioa? Benetan gomendagarria nerabentzat. Asko gustatu zain liburua. Intriga izan dut hasieratik bukaerara. Zer gertatuko zen Martin eta Larraitzen artekoarekin. Sentimentu oso positibak adierazten dituen liburua da. Bertan asko disfrutatzen duzu irakurtzen gustatzen bazaizu. Eta gainera historia hasieran ez da erraza, baina gero ulerta erraza egiten da edonorentzat. Gai potolo horiek, azkanein oso egunerokuek direnak, eta pasatu egite ditugunak gainetik. Bardin maite dituzu ama eta aita? Bardin maite dituzu seme-alaba danak? Bai etxasaten dugulako, baina realitatea gero ez da hori.
badau liburuan horretatik bai, eta esan duguna, oso normal baten kontatuta, esaten duguna, bazkari horretan ama eta alabak sentituko du neba gehiago maite duela. Isita Malenen historion be, amak zer egiten du bi alaben aurrean. Eta gainera igual maite du gehiago, ez? Ez da bakarrik pentsatzen duguna, edo pertsona horrek momentu horretan pentsatzen duena baizik, eta benetan maite duela gehiago, eta hori ere nola baita adierazten du. Eta berriro ere, nik hori lotzen dut asko realismo magikoarekin. Eta nola oroitzen nintzen irakurtzean Samantha Schweblin idazlez, eta pentsatzen nuen berak esan zuenaz, berak idazten duela hausnartzeko, zer zen arrotza egunerokoan, edo horrelako zerbait, eta horrelako zeo zer ikusten dut hemen, ez? Nola, normalizatuta dauden gauzak, edo justo normalizatuta ez daudenak, hoien inguruan aritu zara liburuan ere. Eta nik uste oso argi gelditzen dela elkarrizketan, ez? Ama eta alabaren arteko elkarrizketa hortan, ez? Ez da bakarrik anaiarekin, baizik eta baita lanbidearekin, ez? Eta, hor badaude, ez? Etengabe ari dira oso elkarrizketa intensoa da, inkluso puntu batzutan humoretik ere izan dezakena, ez? Baina jende askok esan didan zerbait dago, identifikatuta sentitu dela, ez? Momentu honenien zer bazkaldukun galdetzie da. Bai, hori da. Haman oso tipikoa. Baina, esan duguna... Janariarekin ez da. Janari hori, bai. Eta eskerrak. Baina, beti dauz arrazoiak gauzen atzien, isildu egiten ditugunak, maitasun horren izenien. Maitasuna bada botere harremana, maitasuna bada posizioa, maitasuna gauzasko izan daitezke, eta bada horretatik hemen. Bai, eta gainera, niri gustatzen zaidan beste gauza bada, irakurleak dakiela amaieran, Malenek eta amak baino gehiago. Eta orduan, egia esan, hor tabu badago, eta ez da, derrepente tabu hori hautsi egiten da, eta ez da hautxiko. Azkenean, hor sistema batzuk sortu dira, dinamika batzuk sortu dira, eta oso zaila da hori landu gabe eta haustea. Orduan, sortzen dira hor baita ere, hori ere polita da, irakurleak gehiago jakitea, beraiek baino. Familia barruko lotxa hoiek, maitasun hoiek, tabu hoiek, jakin nahi hoiek, bestak beste aurreko novelan jorratu zenituenak, segurazki itzultzaileak novela hobeto ezagutuko du egileak baino, detalle ibili eta gero, eta esan dugu, eskuartean izango dela itzulpena eginda irati, izango eskolana izan da? Bai, oso polita. Proposatu zidan Itsasok eta argitaletxeak, eta nik, ezakit nola egin dudan, baina bintzat asko disfrutatu dut ere Itsasorekin lan egiten, eta berari galdetzen nire itzulpen obsesioak, adibidez behin egon ginen sobre baten inguruan ordu erdi hitz egiten, ea nola irekitzen zuen pertsonai batek sobra, hori egiteko aukera izan dut, eta esango nuke asko ikasi dudala prozesuan ere. Baita nolakoa da sobrea, baina sobrea da eta egia eskerrak benetan sobre hori jaso egin, benetazko sobre bazala, eta bane 15 sobretaz ari nintzen, ze bestela batzutan, nik uste gainera liburua hobetu egin duela. 10 urtetik gora, esango dugu batetik bestera, antzekotasunak dituzte biak, baina oso ezberdinak dira. Oso ezberdinak dira, baina idazteko erarretan, idazketa azkar hori, zaratakaz dune, 3 berbako esaldiak osatzen dituzu tarteka, nolako da? Dinot, horrelako itzulpen bat egitea, oso esaldi laburrak erabiltzen dituzu, euskerak tarteka uzten ditu horretarako bideak. Esango nuke gainera badaukala asko, puntu bogoko badaukala asko ni beratik, naiz eta biliburu erabat desberdin diren, baina tanik beldurra izan dut hori ongi egingoten nuen. Uste dut, daukazula sentsibilitate oso handia konplexua dena modu konplexuan erakusteko. Hau da, azkenan alteritateaz ari zara, ez? Besteaz, eta beti jure joera da hori simplifikatzeko. Eta ja beste hots bat sartzen denean, nirea, itzultzaien moduan, beldurra nuen, ez dute nuen hori nolabait simplifikatuko edo nire irakurketatik agian hori, ongi ez adierazteko, ez? Eta hori, esango nuke, horretan izan dudala igual erronka handia, eta estilo aldetik
aldiz lagundu idala asko zure idazketak, ez? Esaldi motzoiek edo hor ere utzi didazu nahikoa askatasun eta... Onon bat opeiekin ibili Jo, ibili gara zentzu ikoitzekin, dualtasunekin, magnituen handikap asko, eta egia da, izan zarela oso eskuzabala horretan, ez? Eta utzi didazula nire interpretazio horretatik ere jotze. Niretzako hori lujo bat zan, ez? Batean testu batek beste bizitza bat hartzea eta gainera beste interpretazio batetik eta, bai, asko disfrutatu dut, egia esan, bialtzen zizkidan eta hau iruditzen zaizu da, zuk diozunaz. Ikusi, bai, oso irakurketa politak egin ditu. Komunitate baten barruan sortzen da beti hitza, ahozkotasun soiletik hasi eta idazketa bezalako prozesu konplexuagoetaraino. Hirigarai poetak ahozko eta idatzizko eleari begira jarriko gaitu, ondu berri duen saiakera honetan. Gaur egunera ekarritako Mary Shelleyren lan klasikoaren omenaldia, Petty musikariaren eta Ana Galarraga zientzia komunikatzailearen eskutik. Frankensteini idatzitako eskutitz honetan, sormenaz, erruaz edo mamuez gogoeta egiten da. Mundua ulertzen saiatzen diren gazteak dira eleberri honetako pertsonaiak. Indarkeria matxista, beldurrak, itxurakeria eta horiekin batera maitasuna dira gazte heldu taldeari zuzendutako eleberri honetako gaiak. Munduari buruz, gizarteari buruz eta bizi dugun egoerari buruz askotan gehiago esaten digu isildua denak hitz egiten duenak baino. Eta nik uste dut literatura badela isildutako pertsonaien ahotsa azaleratzeko modu bat. Isildutako hoien ahotsa entzuteko baina nik uste dut idazketa mota ere hortara egokitu behar dela. Bestela, gure ohiko bidetatik egiten badegu isildua den hori gizarteratu egiten dugu eta gure eredua ematen diogu. Beraz, nik uste dut garrantzitsua dela isildutako ahots horiek ateratzeko idazketa ere horretara egokitzea.